Iraileko osoko bilkuran bozkatu da Goxara enpresako kontratuaren luzapena. Oso sektore feminizatu da hau, eta langile jasatzen dituzten lan baldintzei buruzko salaketa ugari egin dira. Naiz eta Beasain udala honen berri izan, Goxararen kontratua beste urte batez luzatzea erabaki du. EH Bilduren ustez, udalaren ardura da azpikontratutako langile lan baldintza duina bermatzea. Guzti honegatik, Beasain EH Bildu proposamen honen aurka bozkatu du. Era berean, langile gure babes osoa emateko langileak egiten ari diren mobilizazioekin bat egiten dugu.